maitiak galde egin zaukan politxarintzanez, polit nintzela baina, larrua bez. Ongi etorriak, 28. Donostiako Koldo Mitxelena sari banaketa honetara. Hau da, literatur lehiaketaren sariak banatzen ditugun honetara. Honen bidez, zuen irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatu nahi da. Hurrengo sarituak 2013 urtean 10 urte zituela komiki atalean ere irabazi zuen saria. D kategorian, 12-14 urte. Maider Rua Gual, herri ametsa ikastolatik. Oihu bat desberdintasunaren alde komikiarekin. Aurrera, Maider! Ze polita, Maider. Honek ere unkitu nau, batez ere, alde batetik erabili dituzu zera plano desberdinak, ez da, alegia enkuadreak. Eta hor ikusten dut, komikiaren mintzoa edo menperatzen dezula. Eta hor bestela, noski, mezu baikor horrek alaitzen gaitu. Nei behintzat bai. Zorionak. Zerbait esan nahi duzu, Maider? Ez errez. D kategorian 12-14 urte, Olaia Barriuso Aizpurua, herri ametxe ikastolatik niretzako gutuna bertsoarekin. Eta Olaia oso neska azkarra danez, eta Beñat ikusi dunez esan digu, aldu Beñatek nirekin abestu? Así que Beñat, animatzen bazara? Hau pa, Olaia. Zailtasunei jarki zaitzaizke, sentimendu txarra gordez, sortu dituzu mundu berriak, folio zuriak betez, etorkizunak zekarrenari, so egin diozu aurrez, oso ausarta izan zarelako, eskerrik asko bihotzez, bizitza osoa pasa duzu, erabaki onak hartzen, ta geroagotik ikusita, zuregatik naiz harrotzen, besteek esandakoak esan, ez naiz ezertaz da amutzen, egindakoa zuzena da bai, naiz eta ez dirudien, zuri zer esateko pentsatzen, ohartu naiz abiadan, ez zaitut ezagutzen naiz eta, maiz ikusi izan zaitudan, esperotakoa izan bazara, ez nago bat ere dudan. Pertsona ona izango zarela, konfiantza dut nik zugan, galdera dauzkat zuri egiteko, zalantza asko asetzeko, nortaz zaudezu inguratuta, momentu on bakoitzeko, Ingalaterra joan altzara, ametsak zuk betetzeko, erantzuna baiezkoa bada, segitzazu ez galtzeko. Hau, Olaia, eskerrik asko, Beñat. Iseri, Beñat. Olaia, ze, lehen esan diazu orain arraunera zoazela, ez? Zer nahiago zu, bertsoak idatzi edo arraunera joan? Bazakit. Biak? Bat goizez eta beste atxaldez. Eskerrik asko, Olaia. Zorionak guztioi, segi literaturarekin disfrutatzen. Zorionak, batzuk hemen zaudete, beste batzuk ez, aparteko aipamena merezi izan duzuenoi, eta zorionak batez ere parte hartu duzuen guztioi eta ikastetxei, eta segi literatura lantzen. Eskerrik asko, Miren. Beste txalo bero eta handi bat eskatu nahi dizuet gaur gurekin egon diren musikari handi artista hauentzat, demodeko arte. Espektakulo berria dute eta sekulakoa da, egun ikustera merezi du eta, benetan. Nik ez dut oraindik ikusi baina esan didate, laizter jungo naiz. Eta orain bai, hemen amaitzen da, 28. Koldo Mitxelena sari banaketa.
Baina lasai, ez ditugu sariak ahaztu, gero ateratzerakoan epaimaikideak emango izkizuete hor sarreran. Bale? Eta, bukatzeko, besterik gabe, orain, zutitu mesedez danak honea erdira, ze familia argazki egingo dugu. Hurbildu mesedez ere epaimaikideak, Miren, alkate jauna eta gainerako ordezkari politikoak. Argazki bat egingo dugu hemen eta gaur sekulako eguraldia dugunez beste bat terrazan. Jun antolatzen, txikiak aurrean igual, aurrerago, honeaino, torri honeaino, hurbildu, zuek aurrerago. Alkatea...